Arratsalde ona Ainoa, zer moduz zaude? Xiri-miri jartzen du, baina gaur oso eguraldi ona egiten du, Gaur bai. Aizu, zer nolako janariak edo ematen dituzu, Guk dauko mix handi bat. Hori oso ongi dago, niri mixak asko gustatzen zaizkit. Adibidez. Astian zehar baitzen dugu eguneko menua. Egunero aldatzen dugu, potajiak, barazkixak, arraina, freskua. Gero astian zehar jarraitzen dugu horrekin asteburuko menu bat emanez. Eta gero ja gabetan izaten da diferentia. Izaten dugu hamburguesak, bokadilloak, bagaztien da kolan. Kanpoan egon asko bidaiatzen. Bidaiatzen. Gaitxi daukagu beti kanpoko plater batzuk. Euki dugu adibidez indian egon ginean, ikasi ginoan hor kurri sakitzen, eta euki dugu oiazko kornara, asteburuko menuan beda euskagu barazkitxo batzuk Tailandiako kurri berdiakin, nik kutsu batzuk. Sukaldaria zen nor da? Unai. Unai. Unaiek zerbait berezia gaur eskainiko ditu prestatuko du bai? Suposatzen du bai, ez? Ainoak esan ditzuza, hemengo sukaldaria. Bai. Zer prestatuko diazo? Bueno, horrengo plater bat pixkatxoa freskua. Esparragoa laktofermentauta. Bai? Gero praliné de almendras con chipotle eta cebolla pochada. Jesus! Gero dauko lamne. Bai? Eta holandesa bat aljerez. Eta, dekoratzeko pixkatxoa, esfera batzuk de algakodium, eta wasabi, eta, gero lima pixkatxoa garriuta. Barkatu, zer esan diezu zer dela, hau? Hau da lamne da, el autentiko yogur griego. Cuidao! Jogurra hartu, gatzakin naztu, eta kolatzen jarri. Eta nork pentsatu zuen errezeta hau, zuk? Bai. Gauza nahiko arraro da, Koxo izan gotiko, freskoa. Oso, zatitxako gainean. Zatitxoak hementxe, hola obligauko kutsaradiakin dana hartzera. Hau darako erkizeoke, Bai, freskua, baina dana dauka bai. Grazia bai, bere parte azidua bai. Gozo puntu bat ere bai. Eta pikantia. Hau die gelatina bat, algakodium eta wasabi. Pizkatxo bat modan daude gauza hauek, ez da? Bai, hau dekoratzeko pizkatxo bat. Lima pizkatxo bat, beste toke freskotxo bat emuteko. Unai. Neri begirari da eta esaten du, Mikel, probatu. Ostras, egona, Nik ez dut osongi hartu neri, txaporea. Hartu eixo ba, hartu. Aizu nahi, ze goxua. Esparragok dira hemen protagonistak. Nik joku txiki bat egin edut zurekin esparragoi buruz edo hitz egiteko hau sartzen altzara. Zaiatu goa? Osongi nahi. Nahi, gaur esparragoi buruz, lehiaketa txiki bat bai. Ea asko dakizun, ozema dakizun bai. Hemen irudi. Lehenengoa hortxe begiratu. Ea dakizun ze esparrago mota den hori. Esparrago morea. Esparrago morea. Bai. Alaxe da. Gaina sukaldatzerakoan kolorea juten zaio eta zaporia pixka suabia duka. Oso ginola dakin unaiek, Oso lehenengo asmatu du. Bigarrena unai begiratu, aber ze esparrago den hori. Hori, betiko esparragoa. Betiko esparragoa. Gainera hori txurixa da, segoten da lur behian egoten da. Eta ero, irte ditxe maldin bat, berdia jartzen da. Nola dakin gizon honek. Bai, bitik bi. Hirugarren asmatzen badu sari potoloa. Begiratu nahi, aber hirugarrengoa. Hau. Joder. Zer? Esparrago trigerua. Esparrago trigerua. Gaina oso nada aurdun daren pertsonen dako. Bai? Bai. Zergatik ba? Azido foliko asko dauka. Horretxik, bai. Eta badaka baitaren magnesio, potasio oso nada. 3 nola dakin gure unaiek, haze artista. Gauza bat esan bizut unai. 3 horrek zer esan nahi du? Nire kalitatezko zeilua irabazi duela. Eta non jarriko dugu? Hortxe unai. Txapelduna zara. Artista. Asko dakizu unai, artista zara. Sukaldari hona. Hau patxiriniri.